Eta gazteak aipatzen ari garelare haiek protagonista izango ditugu. Haiek dituzten premia gogoak indarrak garatu ditzaten baliapideak jarri. Gizarte zerbitzuak ere hobetu egin behar ditugu. Bai zaintzaren ikuspegitik, gure zarrak, gure ezinduak, ahaztuta ditugunak, premia bereziak dituztenak, gure aurrak, herri hezitzailea bilakatu behar dugu Hondarribia. Eta gainera, hau guzti hau, taldetasunean eta berdintasunaren ikuspegitik. Feminista geralako, eta feminista gera berdintasunaren alde gaudelako hain zuzen ere. Eta alderdi horretan baita ere, guztion partaidetza, izan genero, izan arraza, izan adin, izan dena delata, guztion elkar bizitza da sustatuko duguna. Benetan, ekitez. Eta honetarako guztirako, hain zuzen ere, zuen laguntza behar dugu.